nahiko harrigarria da, berez eraikinaren, Bolen eraikinaren historia osoa, nola izan zen balneario bat, enpresari batek hartu zuena, gero beste enpresari batek hartu eta are monumentalago egin zuen, baina honek ere porrot egin zuen, eta nola heldu zen Meneziarren orden bat, Frantziatik, eta gero nola hortik aurrera beti disiplinari lotutako funtzioa bete izan dituen. Meneziarren konbentua Kondor Legioaren eta Italiako fasisten kanpalekua izan da. Hortik aparte, Kontseillo Esparruari lotuta egon zen, kartzelari lotuta ere egon da, eta gaur egun ere, gainera, kartzelaren dorrea ikastetxearen patiotik ikusten da. Eta horregatik, gainera, nahiko lotuta dago, eta horrek ere lotzen, eta hau ere lotu daiteke nola Michel Foucault filosofo frantziarrak aipatu zuen bazudela disiplinaren erakunde batzuk, Eta disiplinaren erakundeak zirela ospitaleak, kartzelak, kuartelak eta eskolak. Eta nola batzuetan haien arteko harremanak ere ematen dira. Eta hau hemen oso argi ikusten da. Izan ere eskola da umeak hiritar eta heldu bihurtzeko instituzio bat. Eta ahalik eta bide onenetik eramateko, nolabait. Baina, klaro, kartzel baten ondoan baldin bazaude ikuste dezakezu nola bide on horretatik joan ezean non bukatu dezakezun, Beraz, hor, disiplinaren zentzua oso argia da, oso materiala da. Hemen inoiz baino gehiago.